Pol ere gurekin dugu. Agur terdiluna, itzela da, hemen egotea. Hori! Vampiro hiltzailea da! Edukazio txarrekoa zen eta traidore hutsa. Eman epaia, Tilda. Ez da bilarako oso katoliko. Zera, festak dira eta... Baina hemen da bil errenteriako albaitaria, etortzeko agindua eman didot. Hemen da albaitaria. Baina alabazal daukazu Madrilen maistra. Lia! Lia! Zer nahi duzu nigandik? Hau abisua da! Ez da larrua jotzeko tokirik onena. Epa, Zemoz, Daytonaragoa Udaberriko oporretan, bideko motel txarranetan gelditzen ari gara. asmatu duzue. Badakizu nola izan daiteken atseginagoa? Barkatu mikrofonoagatik, jauna. Festa daukagu gaur. Puxikak erosi ditut. Eta gozokiak. Hemengo kartelau egin dugu eta karaoke makina alokatu dugu. Beraz, dena prest. Tentsioa nabari da lankide bati nahi gabe tiro egin nionetik olergarria da. Komandako orain eta badirudi neu naizela munduan hanka sartu duen pertsona bakarra. Zer behar duzu? Garapen plana, bilaketaren egoera... Aizue, ikusi hau. Oso sistematikoak dira. Zertan zabiltzate hemen? Bidean gindoaz dela, jendea zegoela iruditu zaigu. Aizue, hiru bakarrik zarete?